Bizkarret Gerendeinen jaio zen duela 26 urte, eta duela 23 ari da pilota berotzen. Herrian frontoi lanak egiten zituen paretaren kontra hasi zen, herrikide nagusiak ikusten zituelarik. Zer ikusia ura ikasita, eta izerdiak botata, mutiko hori eskuzko banakako txapeldun izendatu zuen bere burua iaz. Baina ez dago larrosarik arantzarik gabe, eta gorriak bizi behar izan ditu ere bere ibilbide profesionalean. Orain, aldi joanak itzultzea espero du aldakako ebakuntzaz ontzen den bitartean. Gaur, Unai Lazorekin solasten dugu. Bueno, Unai Lazo, egunon, ongi etorri solasean saiora, hemen toki ikusgarrian, benetan, Navarrarenan, zuk ondo ezagutzen duzun toki bat gainera, eta esan dugun bezala ongi etorri. Egunon, eta eskerrik asko gonbidapenagatik, eta egia esan toki ederra, hemen momentu on asko pasa izan ditut, eta egia esan oso gustura hemen. Hasiko gara, nolabait zure bizitzan ibilbidearen jarraikortasun txikitxo bat egiten, eta hasiko gara zure herritik, 100 biztanletako herri txikia, eta han hasi zinen suposatzen pelotan jokatzen. Zeratik pilotan, zein izan zen unea pilotan jokatzen hasi zinela, eta zergatik izan zen pilota? Igual herri txiki egia zen futbol talde bat egoteko edo, zergatik hasi zinen pilota? Nire herrian beti izan nahi da afizio handia pilotan, eta egia esan frontoi bat zegoen, bakarrik pareta bat, eta hor denetarik egiten genuen, herriko bazkariak, gero ere pilotan ibili, futbolean, baina gehiena pilotan ibiltzen ziren jendea, eta ni ikastolan beti egiten nuen pilota eta futbitoa, eta asteburutan nire gurasoak ero gelditzen ziren, ze igual nuen partidua baztanen, eta gero futbito partidua Iruñan, eta Trebea zinen futbolan? Trebea ez dakit. Enitzen txarra, baina oso ona ere ez. Eta beti ni oso mugitua naiz, eta gustatzen zitzaidan. Baina ez gehiegi, azkenean beti maitatu dut pilota, eta beti oso ondo pasatu dut. Zein izan zen unea zuk sentitu zinala pilota nolabait utzi lezakela bakarrik afizio izaten edo hobby bat izaten eta zure profesioa izatera pasatu ahal zela? Txikitatik beti ez dut esango ona nintzela, baina beti finaletara iristen nintzen, ona nintzen, baina beti beste pilotari, nire adinako pilotari askorekin beti lehiako izan gara, eta egia esan 15 urtekin, enpresak hasi ziren, Kaikoa eta ni beti izan gara ikastolakoak, eta beti bikote izan ginen. Arteko lehia zineten. Bai, eta gure arteko lehia izan da beti, eta bi hori hartu ziguten baiko pilota, enpresak, eta lehena segartze zena, eta hor ikusi genuen, agian egun batean izango genuela aukera debuta egiteko, eta hortik 15 urtekin segartze enpresak hartu ziguten entrenatzen hasteko, gero 19 urtekin egin nuen debuta ekainaren 16an. Debuta, data badeko zuburuan, eta suposatzen dut tokia baita, Iruñan, Labriten, izugarrizko tokia, ez? Egia esan erra izan zen eguna, egia esan koinziditu zuela Osasunaren lehenengo mailako igoerarekin, baina nire jendea joan zen Labritera, egia esan naiz oroitzen justo partidoren momentuetan, baina egia esan egun zoragarria, beti ikusi dute errepikatuta, eta sentimenduak hor daude. Buruan geratzen diren egun horietakoa, ez? Debutarena beti oroitzen dezun momentua da, eta gerora handik aurrera profesionaletan egon kortu nolabait, eta 2020 arte
ze une horretan amaitzen zaizu lehenengo kontratua, Bai. eta Baikorekin hasten zea dudamudatan edo ze kontratua amaitzen da eta bestelako komunikaziorik gabe geratzen zea kontraturik gabe. Bai, hori da. Hor, egia esan bani semifinaletan negoen, binakako semifinaletan, eta bueno, pandemia erditik izan zen, eta bueno, egia esan momentu txarrak ziren denontzak, baina hori, ez ziguten kontratu duin bat eman, eskaini, eta bueno, horregatik hori aukeratu genuen, aukeratu ez azkenean ezen kontratu duina, eta bueno, kaleratu ninduten. Nola ikusi zenuen une hori, ze azken finean, gero igaro ziren 8 hilabete kontraturik gabe, baina zu hasieran esaten duzunean, ez dut kontratu hau hartuko, ez da duina, eta erabakitzen duzu kanpoan geratzea, pilotaren mundutik kanpo geratzea. Nola barneratu dezake profesionaletan dabilen pertsona batek kanpo geratzea, profesionaletatik kanpo geratzea, gainera urte horretan ondo aritu denean? Oso gogorra, azkenan ez duzu ulertzen, zergatik batzuei kontratu on bat eman zidotela, eta zuri, hori, enpresaren ikurra bazarela, gaztea, azkenean progresio handia izan duzun pilotaria, eta momentu oso gogorra izan zen, baina hortik aurrera, urrengo egunean, nuen etxi eta joan nintzen entrenatzera berdin-berdin, nire prestatzailearekin, hasi nintzen berriz entrenatzen, eta ni banekien bueltatuko nintzela profesionaletara, hori buruan nuen, eta segi nuen, egia esan 8 hilabete oso gogorrak izan ziren, ikusten duzu zure lankideak hor daudela, eta gero gainera oso eskertuta ez, lankideekin egin zuten guztia ez. Greban sartu ziren, zuregatik edo egoera salatzeko, ez? Bai, hori da, greba eta hori guztiagatik, eta egia esan Pilotak ezaugarri hori badeko, ez? Azkenean, kiroletan asko gertatzen den gauza bat da, baina igual horrek egoera horrek asko argitu zuen pilotaren barnean pilotakideak edo pilotariak anaitasun handia dekotela haien artean, ez? Bai, hori bai. Azkenean denak laguna gara, ondo eramaten gara, eta badakigu dena ondo joateko, elkartasun handia izan behar dugula, ez? Guen artean. Bestela enpresak egiten du nahi dutena, eta hori ezin da. Azkenean beti enpresa eta lankideon artean izan behar da oreka bat, ez? Eta egoera horren ostean, 8 hilabetea pasata kontratua lortzen zu, haiekin berriz, Baikorekin, Baiko pilotarekin, eta egoera hori atzean utzita, benetan tipo buru gogorra izan behar zea, 8 hilabeteren ostean, bueltatzeko eta indartsuago bueltatzeko, frontoitik kanpo egon ostean, are indartsuago bueltatzeko, ez? Bai, azkenean ere, afizionatuetan, partio asko jokatu nituen, eta hor ere gogortu nintzen. Ere egia esan afizionatuetan maila oso handia dago, eta hor ere hobetu nuen, eta hori, buru gogorra naiz, eta nuen etxi, eta bueltatu nintzen, eta egia esan gogo asko nituen, ere hori, rabia pixka bat. Ikustarazteko, ez, jendeak jakiteko, benetan. Eta ondo atera zen, ere, igual aldrebe agerta daiteke, baina lehenengo partidua irabazi nuen, partidu gogorra izan zen, Peñaren aurka, Lauterdian. Dut buruan, ze urdurin egoen, baina azkenen irabazi nuen, eta hortik aurrera ja dena disfrutatzea zen. Azkenean saiatzen nintzen beti kantxara ateratzea eta disfrutatzea, eta ez egon besterik. Hazen olakoa aurretik zetorrena, ez? 4 finalia da, txapela bakarra hori baina manomanistan gainea, igual txapelketa nagusian, banakako txapelketa nagusian gutxienez, eta 2021ean, urte horretan bertan, jada lehen finala izan zenuen Bilbon, Bizkaia frontoian, baina galdu zenuen eta binakako txapelketan urrengo urtean berriz ere lehen finala galdu, Imazekin batera,
Bi final horien galeraren ostean, ez dakit zure buruan nolabaiteko run-runa zegoen, Bai, finalera llegatzenaz, baina enaska pasa horiek irabazteko, ez? Lehenbizi iritsi nintzen Elauterdiko San Ferminen finalan, hori ere final handi izan zen, Altunaren aurka, ez zegoen jenderik Armaietan, baina final oso polita atera zen, eta horren ostean 22-20 galdu nuen, Lauterdiko Bilboko finalean ere 22-20 Altunaren aurka, eta binakakoan ere 22-20 Altunaren aurka. Azkenean burua pixka hori ez oratuta nuen, ez zerbait aldatu behar nuen, ez rutinan, ez entrenamenduetan, mino bizitzan edo ez dakit. Eta ze aldatu zen? Bueno, rutina pixkat, claro, aldatu nuen rutina, baina aldatu nuen jakin nuenean Altunaren aurka nuela semifinala, mano-manoko finalean. Eta orduan, aldatu nuen hori psikologoz, eta gero errutinako partioa horretik pixkat ere zerbait aldatu nuen, eta gero agian da superstizio pixka bat, ez? Baina zerbait aldatu behar nuen, eta partio hori galtzen joan, baina azkenean buelta eman nion eta irabazi nion Altunari. Niretzako, ez dut horrela esango, baina horria irabazi nuen ja finalaz, zen niretzako final bat bezala zen. Altunari irabaztea, hori, hiru final ja galduta, eta Altunaren aurkako galtzaile izandakoaren pisua. Arantza hori kendu behar nuen, eta baina tokia ere aldatu zen, finalera llegatu zinen, ona, Navarraren ara, frontoi honetara, eta 22 eta 20 ez galtzeko final berri batean, erraz erabazi zenuen, 22 eta 7, jazen olako partidua. Bai, egia esan ni oso ondo jokatu nuen, Joseba ez zuen bere jokoa atera, baina egia esan ni oso konzentratua atera nintzen, Ebanekin nire amona hor zegoela Armaietan, eta hori indarra eman zidan, eta egia esan partio borobila, igual jendearentzat ikusteko ez, baina niretzat nahiago 27 irabaztea ez 22-20, eta egia esan egun ederra. Eta gerora beste final bat izan duzu, berriz ere frontoi honetan, binakako txapelketako bigarren finala zuretzat, berriz ere galtzaile, Imazekin batera berriz. Eta, gainera, partidu horretan nolabaiteko lesioa izan zenuen, gerora argitu dela, pentsa baino larriagoa zala, ez? Bai, azkenean ere aurreko urtean, udan, ordizian izan nuen ere, egin nuen lesio bat, ekubata bat erori zen partiduan zehar, eta irriste egin nuen, eta hor ere nik uste hor lesioa handiagoa egin nuela, eta horren geroztik izan dut hori ebakuntza, eta hori. Eta nola doa, aldakan errekuperazioa, hilabete batzuk pasa dira da ebakuntzatik, nola doa errekuperazioa nahi? Ondo, egia esan lehenengo hilabetea da txarrena, etxean egon behar zara, ezin duzu asko ibili, beti makuloekin, eta egia esan hori, momentu txarrenak lehenengo hilabetean izan ziren, eta horren geroztik asko zobe joan da dena, eta errekuperatzen oraindik. Eta buru gogortasun hori oraindik dirau? Bai. Azkenean indartsu bueltatuko zea, ez? Indartsu bueltatuko naiz, hori badakit, dena emango dut, nik duan dena behintzat fuerte ateratzeko berriz kantxetara, eta gogo asko ditut egia esan. Aipatu duzu psikologotan zabilela, zuk ere ikasi zenuen horiz, kirol psikologia edo, garrantzi handia ematen diozu, ez? Buruari kirolaren baitan. Bai. Azkenean burua ez dakit ze porzentajea den, baina asko, ez? Eta zaudezu ez zure buruarekin. Azkenean burua gogor baldin baduzu eta lasai, zure jokoa ateratzen da eta disfrutatzen duzu. Urduri bazaude ze baldin baduzu buruan, azkenean nabaritzen da ere kantxan, eta nik uste buruari garrantzi asko eman bazaiola. Orduan hurbileko etorkizunean jar dezakegu 11 txapela irabazi, izugarrizko ibilbidea izan profesionaletan, eta gerora
zer deku nahi laso buruan? Pilotaren munduaren baitan jarraitu, entrenatzaile gisa, edo psikologo lanetan nahi dezu jorratu, ze ideia ekozu? Ez dakit, ni goi mailako kirola ikasi dut, eta beti zehose kirolaren hori artean egon, eta ez dakit psikologo hori, agian karrera egin behar nuen, baina ez dakit oraindik, baina beti kirola artean egon, eta gero ikusiko dugu. Espero horrela izatea, edo gutxienez lehen partea hola izatea, eta 11 txapelo, 11 finaletan berriz ere ikusi izatea hemen adibidez, toki ikusgarria ezin hobea horretarako, eta nahi laso mila esker solasean saio honetan egoteagatik. Zuei.